Magikoa den liburua ta otsoaren negar tantak belar jalea den marrazoa enbatak eta piratak partekatzean zuen ipuinak kantuta dantza apartak, zuen kantuak bihurtu dira, gu guztion ene kantak. Kaixo, kaixo! Ea hor goitik! Jepa, jepa! Ze modu zaudete! Aizue, ze pozik gauden Euskararen festa honetan. Baina, nortzuk falta dira hemen? Ikusi aldituzue Enekoetan Nerea? Deituko ditugu? Eneko, Nerea, prestal zaudete! Bai! Ea ba!
Jaun andreok, zuekin guztiokin, ene kantak! Kantak, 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 ene kantak, kantak, kantak. Kaixo! Oin bai! Aizue, entzuten altai? Oh! Oin bai! Kaixo? Kaixo korreta? Perfektoa! Oran bai! Oran bai! Kaixo! Bete o zerbait. Bueno, zer modu, zoki? Hemen txesta, ha? Paseatzen. Ba gaurko emanaldi hau, bidai magiko hau, pirritz eta porrotxi eskainiko bai. Diogu, bai, hau bere etxea delako. Noski eta ere bai, bizartxoi, ainarari eta Jon Barberenari, bai, berezi berezi izango gaurko eguna. Bai, ongi pasa, erina, adin ereari. Aizue, ez dute zer azalduko? Ea, ulertu dut. Ea, gogoratzen duzuen hauxe bera. Eo, eo! Ah, indartua goz, eh? Ez natu, berriz. Eo, eo! Aupa, ongi pasa! Aberu ja! Enekoetan erea, bueltan daude berriz ere. Ikusiko duzue, ze abentura ekarriko dizuegun oraingoan. Aide, zabe, amarrak
bizitzako ordu bat galdu duzue. Zan duzu, dela? Amaika? Amaika, kontxo, demora galduzu! Bu! Ai, aitatxik, bu gutun bat eman dit, eta bertan altxorra topatzeko mapa dago! Altxorra? Mapa? Buah! Abentura bat, ingo dugu? Bai! Ai, ene, non duzu gutun hori? Ah, zure atzean, eneko? Zure atzean, hor? Ei, denak buruz, bera, zabete, txotxolo! Asi gara! Eroniko, zarete! Ei! Eneko, ipurdearen gainean! Ipurdea! Kontxo! Tori! Arkitu dut! Apa, eneko, super eneko! Ea! Ea, zer dioen, aitatxik! Ai! Kontxo! Ze? Atxorra, Islandian dago! Nago Islandio! Europako iparraldean dago. Eta gainera sumendi batetik sartu behar dugu. Sumendi batetik benetan! Sumendi batetik... Betan altxorra dago. Eta zein ote da altxorra? Ezak eta itatxik hau bakarrik esan zean. Maitia, hemen altxor bat aurkitzeko mapa duzu. Arriskutsua da. Hala ere, abentura zalea zarenez, agian, deskubritu nahi duzu zein den altxorrura? Bai noski, aizue, iruña, elkarrekin joango gara altxorraren mila! Bai edo ez! Aizue, esan du arriskutsua izan doitukela, ziur zabete? Jagoa! Ea zer gehiago dioen. Jarraitu markatutako ibilbidea, eta handagoen sator jatorrek, lagunduko izu, ergatiboa oso ongi jarria, bai. Bai oso ongi, zator ze, zer norda hori? Bai, oso jatorra omen den norbait. Aitatzi, zaruitzen gaizotasun badauka, larria gainera, gauzak ahaztu iten zaizkio, Alzheimerra dauka. Alzheimerra? Bai. Alzheimer? Eskua emaidazu, eramango zaitut, mundua ezagutzera, urbilduko zaitut. Eskua emaidazu, egan egitera, zuretzat berria dena, freskatzera goaz, freskatzera goaz, freskatzera goaz, zuretzat berria dena, freskatzera goaz, freskatzera goaz, freskatzera goaz, zuretzat berria dena, freskatzera goaz. Altxorra sumendi batean dago. Eta oitalau orduz egongo da zabalik soilik. Gero, itxiko da. Ez bazara tarte horretan atzeratzen, harrapatuta geratuko zara. Eta garrantzitsua, denbora irabazi nahi baduzu, abestu eta dantzatu. Horrek denbora moteltzen baitu. Ados, inako! Eo! Ea, deskonektatut. Zer beti bezala? Haze txapika, du. Txapika? Ba, oso txapika garrantzitsua! Zer dio? Zer dio? Baina ez duzu ezer ulertu? Ezer? Jorazten. Ba, begira! Esan du, sumendia hogeita laborduz bakarrik egonen dela irekita. Eta tarte horretan ez bagara ateratzen, itxi egingo da eta betirako galituko gara barruan! Sumendi barruan? Bai! Ba ez hori ezin da. Ezin da ez da? Baina lasa, truko bat eman digu. Zer truko? Nahi badugu denbora luzatu, esan du abesteko eta dantzatzeko. Ados! Ados!
Joango da izan dea orduan. Goazen ez da? Etorri eramango zaitut. Benetan ari zera? Beia, katxotaz nago. Katxotaz? Ega, montatu gona, digo. Baina, nola jarriko naiz? Zure bikotza naiz eta joa. Kontxo, beste... Zera ba, garra joan... Ah, baki. Pentsatu! Taxi! Taxi! Kaixo, bakit oso garestia zarela Iruña, maio, tira. Etorri gure bella, hemen, Julian Gaiarre, Euskaltzalearen etxera. Ez dago taxirik, zer raro, ez, Iruña, inoiz ez dago taxirik gara ez dunean. Pentsatu, eneko, Islandiara. Islandia. Badakit! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Horixe bea! Turuno! Benetan! Islandiara ino korrika! Bago bitxarrakoa joatena urgainan hor, tik, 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 tik. Aizue, zer ez joango gara? Entzun duzen eko? Zer ez? Egazkinez? Egazkinez? Ikusi usu noain. Hau da, bakizu piniponen, ezea, opaitzen duten hori? Horez da, kabitzen egazkin, ma? Noski bai, Ez, ni lurrean. Ni. Eneko, mesedez. Bakizu noa ditzen dira horiek. Pedal horiek. Listo. Egazkinez eta punto. Ta beldurra baldin baduzu, lasai! Nire noa. Badakizar egingo dugun beldurra usatzeko. Abestitxo, ba. Zein? Ha! Ez ditzu esango! Barua ezin gogo bestu. Ea asmatzen duzuen. Jota batez, Jotak ez. Jotak ez. Igual, geak. Bai, zure txanda da. Zure txanda. Pista! Ea asmatzen duzuen, Oso raza. Pistuki. Animaliak! Oian hendik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oian hendik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Zube arrastaka dabil, zube arrastaka dabil, zube arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Txantxangorria edan doa, txantxangorria edan doa, txantxangorria edan doa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskiloa moteldoa, barraskiloa moteldoa, barraskiloa moteldoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. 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 Pasa, Jorge! Pasoki! Bueno, Neko, orian bai, goazen motxila prestatzeta, prestatzera eta aireportura. Ez pentsatu, bai! Bazen! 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 Hene bada. Gure lagunak martxan dira berriz ere. Oraingoan, lur planetaren bihotzera abiatuko dira.
Sator Heitor maitagarria bizi den sumendi barrura hain zuzen ere. Lehen bizi, aireportura abiatuko dira. Islandia oso urrun dago eta hegazkinez joan beharko dute. Ez dakit nik enekori garraio mota hori gustatuko zaion. Banoa lagunen bila, gero arte! Eneko, begira, Marie Curie! Aela, Marie Curie! Marie Curie, Marie Curie, Marie Curie, Marie Curie, Marie Curie, Curie, Marie Curie, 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 Marie Curie, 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 aela, Marie Curie, ay, Marie Curie, Marie, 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 egon pixka. Nor da Marie Curie hau? Nola nor de Marie Curie? Baina, Marie Curie, Marie Curie! Terzakizu, nor izan ze Marie Curie? Curita sana, curita sana. Horia, Curie. Ez, eneko. Marie Curie. Curie, Marie, Marie Curie. Ez, aspaldiko oso emakume azkarra izan. Baina, eneko! Azkarra, bere ez da azkarra, eh? Eneko! Baina, ze janduzu! Marie Curie. Marie Curie, eh? Txampona, domina. Ez! Ez! Ze azkarra gorendik? Ez! Gildi! Zuek ulertu duzuenik azkarra esan dudanean, ez da? Azkarra! Ontxo! Ba, Marie Curie izan zen, aspaldiko emakume azkarra eta bere garaian, etzieten emakumei ikasten uzten! Badakizu zergatik! Emakume izateagatik! Ha! Bai? Bai! Oso gaizkie! Horrela? Bai! Ez! Baina bere izan zen Nobel saria irabazi zuen lehenengo emakumea, batez, bi sari! Fisika eta kimika, horra! Zizari? Nobel, Nobel saria! Hoize, abei, etortzen da, Hello Kittyren kromoetan, ez? Ez? Ez. Horia, Frozeneko zerbait? Ez. Nobel saria, oso garrantzitsua. Patakon pirata. Oien, Ez dakizu ez da. Ez daukati deiari. Zer raroa. Ba, Nobel saria, jo, nola salduko izu nik zuri ulertzeko? Badakit, Nobel saria da zuretzat, Champion bezala! Bai, bai, ulertu! Ulertu ez ezta. Txapa gutxiago eta... Hori da! Egazkin jate arte partidita, bat? Jolastera! Baina pixkatxe bat bakarrik, Behar dena. Zin dugu denbora galdu? Ea ba. Prest? Hemen txe. Hemen txe gaude. Landierako hegazkina 5 minutu barru aterako da. Zera, denbora galdu dugu, hegaldia galduko dugu eneko. Ba hori, lapikoa zuan utzi dut eta ez da pentsatu eran. Hegaldia hartuko dugu. Eneko. Bai zera. Aireportura etorri garela, azkareneko. Nienoa. Berriz? Badakiz eregin! Egazkina! Bai! Begira, lasaitzeko
arnasketatxo batzuk egingo ditugu. Ados! Arnasketak, eneko! Eh? Zer duzu? Yoga? Ai. Eh? Obe horrela, arnasketa. Beso ja. Gora, bai? Bat, bita iru, gora, bat! Pote, gora, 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 Kontxo, lasaitu zara, eh? Anan bai, kontxo. Oh. Eneko! Oen bai! Oen bai! Eneko, Nerea! Gu ere zuekin batera joan nahi dugu. Bai, gu oso aventura zaleak gara. Eta altxor baten bila zoaztela esan digu piripik. Ezin zinen isilik egon ez da? Ze kontakatilua. Ezin da isilik egon. Aizue, ez aserretu. Pozpozik egon barko genuke. Lagunez, inguraturi gaude. Aventura bat guztiok elkarrekin biziko dugu. Gainera, altxor bat aurkitzeko aukera izanen dugu. Aurduan, gurekin batera, altxorra handia joango gara, bai handia zaretela! Zekene bai ez da? Aizue! Prest al zaudete!
Hori, hori, galdera antzun gabe, zuek erantzun. Oso ongi! Zer ongi? Zertarako zaudete prest? Zi ongi! Eskola de gehiago beharko genuke, ote? Berriz galdetuko dut, bai! Prest al zaudete! Oso ongi! Primera! Beti prest, belarri prest. Prest zaudete Islandiara joateko? Ea gira den! Ea gira den! Eo, eo! Wow! Eo, eo! Koazen Islandiara! Wuhu! Beldurrei aurre ginez Islandiara iritsi gara. Enekoetan erea, sumendi barrura sartuko dira. Eta bertan, lagun berriak ezagutu eta abentura ikaragarriak biziko dituzte. Denbora gutxi dugu altxorra lortzeko. Eta ez da batere erraza izango. Tira, se os queda. Epita, epita. Traparikas, traparikas, traparikas. Arita. Chu. Ei! Ui! Mira, Zumendia, sartu barru hor barruan. Ea nor sartuko den. Ea. Se os queda ingo. Traparikas. Pita, epita. Amarga, arita. Etxuri, a, e, ta, po, lita. Esta pentsatu ere. Nik uste dut. Altxorra, Zumendiaren inguruan egonen dela. Bagoaz bertatik bilatzera. Zuek, bilatu Zumendi barnean. Oh. Oh. Ba, zozketeneko. Tramparik ez. Prest? Oina, okera gehiago. Ah? Nuko berogeita marra. Zozketa, zozketa. Epita, epita, marka, arita, atxuri, a, e, ta, po, li, ta. Zue txan da, hau atxekabea. Aizue! Trampa egin du ez da. Zer diozu? Trampa egin du zue! Bueno, berak, berak. Eeeeeez! Fuerte! Eeeeez! Ala! Hola, bestia. Tramposo! Lasai! Trampa egiteagatik? Zu lehenengo. Ni! Bai, zu! Ni! Nik lagunduko, prest? Ez. Ha! Ui, jeneko! Ba hori esaten izuna. Eneko! Eneko! Txutxu! Ui! Txutxu! Mierda, ez hau sortzen. Txu! Zizan da? Zur biago zabe! Ai! Zuri dago kizu. Beti berdi. Eskerrak hau sarta nahi zen. Ba, bania. Ba, noa eta punto! Beltza, zuloa! Oso iun dago hemen! Baina... Bueno, berdin dio! Aizue, bueno. Kontatuko alduzu hiru arte. Bai! Ea, bat... Agur! Bueno, ba, noa... Etxeko lana ditot, nerea, ba, noa. Kotxo! Erraldoia! Akelarre batean! Bat!
Tapia eta lekturia. Ze tapia? Gozategi. Ah, bale. Kasiano. Itxaso, ontsi bate. Edeko, jarraitu gidoia, bai? Ei, bai. Ea, zer egin behar dugu orain? Eskutatu ez ikusteko beragu. Ah, eta hortik pasatuko gara. Hoxe. Bados. Supermega, supermega, isili. Bale. Mesedez. Kontu ze? Haren, otoi. Ea, bat. Bi? Ea, igela, kontxo. Enako! Harkatu, harkatu. Ai, hene bat, bi, eta iru! Partiko! Sanjo!
Zumaigarde, Sanjurjo, Jone Guarrotxena. Hau ez da reglamentarioa. Ez da reglamentarioa? Oh! Zer da, hola bure zurra! Patxi izango da. Patxi? Patxi? Bai, aldatu dute. Bagizu, residentzia eraman dute. Ia erortzen zaie helikopterotik. Eta hori, makako zera horrela, txiki-txikia, eh? Ez duen pisatuko asko. Neko? Ez okitu patxi! Haze, hortz puska, ahi. Hortzak? Eta bigotea? Bigotea, ipur ditartean. Ai, ende, neko! Ia zege marduz... Ere, ez duzu eramango, ez da? Mira, ze hortza, zu! Dentista... Patxi ez, neko! Dentista... Publikoko dentista izango gane, koso hortzo nahi du. Aia, ez zer egin behar duzu. Hortza akartu eta Perez ima. Perez! Perez, xamutxoa. Buruko azpian hortza utzi dizut bihotza. Perez, xagutxoa, horren trukean nahi dut berria obarnean. Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Asia da jada hortza galtzen, hau poza handitzen asian naiz. Xagutxoa zaindu nire hortza, berria nahi dut bestela lotxa. Lotxa, lotxa. Perez, xagutxoa, buruko azpian hortza utzi dizut bihotza. Perez, xagutxoa, horren trukean nahi dut berria obarrean. Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Eneko? Iztika? Bai, ez da, zenekia? Ni bauto, ea hor, baiet. Atxedera alditxo bat orduan! Ana lotara, eh? Ai, zeinen ongi... Lo, baina txiki-txikia, eh? Bestela, sumen dietxeko zaigu! Zu hemen, indar berrituko gara! Bai, eneko... Zer dira zu? Eneko... Makinitarik ez! Zer da hori? Bai. Ia, ja, lona, ho, ja! Ui, zeinen ongi... Bueno... Zinelo, kartu! Kontatu ipuintxo bat, ozero ez laguntzeko. Horrea, lo ere. Ez duzu lorik egin? Ez. Belurra gogorra da eta. Aizue! Makinitarekin jo lortzen aritu da! Buah! Eee!
eh? Ontxoeneko! Ontxo, ezin nuen gehiago. Toran zer! Nik lo egin dut eta zuk ez! Barrela ezin dugu jarraitu! Ontxo, atxeden aldi hartu behar duzu? Da zein gogorain. Ah, badakit! Lo egiteko ipuntxo bat kontatuko dugu? Ados. Baina gero lo! Bados! Ea, ipuntxoa... Ze ipuntxo ote da? Asmatu duzu, eh? Ea... Behin herri txiki batean, neska laia bizi zan, txano gorritxo bat zeukan, bere burutxo gainean. Bi amatxo zituen, abentura zalea zen, bi urritxoa ere, etxea laguntzen zuen. Txano gorritxo dut izena, amonaren etxera noa noa noa. Bisitatzerik, sendatzeko ez da oberik. Saski hau amonatxo, osasuntxu egoteko. Gluten gabeko bizkotxo, jango duzu goxo goxo. Txano gorritxo dut izena, amonaren etxera noa noa noa. Txano gorritxo dut izena, amonaren etxera noa noa. Amonaren etxea, abesten da bat batean, otxoa agertu zen solasean, loreak eramateko, amatxik pozik jartzeko, otxoak denbora irabazteko, hola bizkotxoa lapurtzeko. Txano gorritxo dut izena, amonaren etxea noa noa noa, txano gorritxo dut izena, amonaren etxera noa noa. Amonaren pijama hori ez ote da handiegi, baina sabela kantari lotxatzeko ez da astirik. Txano gorritxo entzutean, otxoa pijamakin zen oean, neskatxak piura ikustean, farrezka zen segituan, hortxe sartu zen aizkolari, egurrera mateko amonari, denak begira otxoari, ezin eutxi bere lotxari. Amaieran maien guruan, lau ez zuten bizkotxoa oan, denak lagunak, denak parezka, ospatzeko ziren musean. Alabada edo ez bada, sardadila kalabazan, eta atera dadila, bai, eskolaeko. Oh. Oran bai, eneko, lo pixka bat egingo duzu. Eta nik bitartean, nire beldurrezko ipuña irakurriko dut. Hemen imadatu lo. Ba, ze. Hor baut, oi, oea. Ziona. Ba, fakirren oea, zu. Kantxa! Bizu. Neko, besedez? Bertin, ekarri bizkolastiko bat ona. Tira. Eneko? Berriekin, lau berri, go, zei.
Hortziga, amengo da, muda. Hortziga, amengo da. Amengo amengo aizua. Baina, ez dira zu irakurtzen. Kodenborarik ema. Ze amez gaizto. Lasaien, niko. Badakizu zer? Amez gaiztoak ez dira bentzakoak. Ae. Ez. Gaurreneko etorri da mizu betean Aztero erortzen da ametxetan Balkoiti behera ziztu bizian Izerditan larri juta beldurtuta Atxorra. Atxorraren pila, guazen, guazen! Nondik? Hemen dik. Ados, guazen! Hemeste marka hau hemen. Baina, nuna. Atxorra! Zer! Kotxo! Bai, atxuko! Ereko? Agian, honek egin, ere hau! Eneko, super eneko. Ja! Ara jota pati. Mesedez, baina, zer dau? Eneko. Super eneko. Bale, aski da, kontxo. Ez da zure gatik joan, mesedez. Punto, Horrela... Eda txinatarra, Horrela ezin dut konzentratu. Ea ze guapo nago, Bai, super. Ea tanga. Bai! Eneko! Oi, benetan! Nire, nafarrako lehenko rrugea! Askera! Ez da, zuregatik joan! Eta gutxea gorela! Honen gatik. Mesedez, bekiren horretorri dez! Berriz! Zezan dau! Mesedez. Haze bitxarrako. Bitxarrako? Eneko? Lasai, ez beldurtu inbeste. Aski da, bikira ze poli, oize poli, tata ze goizioa, honek ez du beldurrik emate. Bai, ja. Mesedez! Piura horiekin. Aizu, baina zu nor zara.
Ni xator jator naiz. Hala ere, zure aitatxi sekulako jebia zen eta xator jator deitzen ninduen. Bikote! Kaixo! Aizue, denbora asko galdu duzue! Azkar ibili, sumendia, gaueko hamarretan itxiko da! Eta ezingo duzue altxorra topatu! Nereak galdu denbora! Hor makinita ekin jolazte! Eneko! Zordu da? Gaueko bederatziak! Eta itxiko da? Hamarreta! Bederatzi! Hamar! Arriki ta tiki ta kodogo JK la ya mazda ya batika durra kata chupa toro koto vos toro batallando y eso seo hola oigo qué matemática tan su charra naiz ese son ay sue simba falta da vedero chito ti amarretara no la ordu pat erago bakarri bat bai ¡Ez gula hartuko! ¡Aizu, Sator! Lagunduko aldi guztu altxorra topatzen, meze! Bai, noski! Baina denbora gutxi egidugu! Altxorra oso urrun dago! Hau hazea altxorra, emila! Ozen! Ozen! Ordua dugu ya! Ordua dugu ya! Etxera beltatzeko! Ordua dugu ya! Zeneko! Badago! Non? Ez dago altxorri ben! Ba, ba, Guazen altxorra den bila, ara! Ordua dugu ya, ordua dugu ya, etxera beltatzeko! Ordua dugu ya, ordua dugu ya, ordua dugu ya, etxera beltatzeko! Ordua dugu ya! Begira, begira, Ana Urrution! Ana Urrutia? Ana Urrutia ez, A Lorete. Ana Urruti! Ana Urrutia ez. Ana ez! Lego! Ana! Ana, ¡eh! Eta guan arrotio, mi oia ze katxarro, tu. Ia ze mutil katxar. Benetan? Guapo, ¡eh! Oso! Telefono kontaktua... Baina hori ez da Ana Urrutia. Bueno, hain honia ez puroa.
Hau da narrutia. Ez da narrutia. Neko! Gainera, ez dut esan anaurrutia! Gero gongo gara, maitia. Ez da anaurrutia, zu. Engaiatu nahu zu. Esan dut anurruti, urrun, tokitan. Ah, bai, bai, bai. Kontxo, behar zu logopeda. Logopeda, ui. Baina berdin dio ez dago altxurri. Guazen, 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 guazen. Ordua dugu ja, ordua dugu ja, etxera beltatzeko, ordua dugu ja. Utsia, bai. Aserratzen ez duenan, zue! Hemen, hemen ez dago altxorrik! Hortxe daukazu altxorra! Zer da hori! Honek, makinitekin galdutako denbora guztia berreskuratzen du. Baina fundamentu zerabili gain horiek. Zuen antxorra preziatuena, zuen denbora librea da, eta nola ez, zuen hizkuntza, euskara! Aizu, okeriz banago, inauteriak otxailan dira, ez? Noko! Ea, aizu, ea asmatzen dudan, Jairo Maiden! Jairo Maiden, reiz aize matzen, Matri! Matri! Eneko, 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 kasu egin! Zer esan du? Zein da altxorra? Egia da, altxorra denbora librea da. Etxeko lanik ez. Jolaztu bai? Eta jolaztu aurrekin, kontxo. Boi, ze ongi. Hameste mugiko eta hameste tablet eta kakaoie. Boi. Pizka ba, baina ez zain beste denbora. Denbora librea. Eneko, Nerea, zen moduz Sumendi barnean? Horrein agertzen zara hori kopeta. Altxorra topatu dugu. Altxorra! Non? Makini, honek esan digo, denbora librea dela altxorra. Ze altxor polita! Eta ez du ezer gehiago esan? Bai, esan digu zein den gure altxorrik preziatuena. Zein da? Gure hizkuntza, euskara, gora euskara! Zoragarria den zoskaraz kentzutea, ez dakienari mundu magiko hau hurbilduko diogu. Da zein politak diren lengoa ja guztiak, frantzesa gaztelera denak baina euskara kutxunena. Ez gara inoiz aspertuko, gora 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 euskara, gorrenek ere entzungo duten moduan gora euskara. Euskaraz entzutea, ez dakien ari mundu magiko hau hurbilduko diogu, da zein gauza ederra euskaraz jolastea, piraten altxorrik preziatuena da gure euskara. Ez gara inoiz aspertuko, gora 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 euskara, gorrenek ere entzungo duten moduan gora euskara. Estaltzen duena txapeldunen boiua, iztunaren bihotza, garaipenaren tanto euskara. Ez gara inoiz aspertuko, gora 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 euskara, gorrenek ere entzungo duten moduan gora euskara. Ez gara inoiz aspertuko,
makini agurtu beharko dugu, ezta? Txala bero bat makini dintzat, agur! Haze txupa! Ize pulsi gauden! Bua, altxorra topatu dugu, festa ingo dugu! Festa? Bai, edo ez! Eh? Bai, edo ez! Festa! Baskua gora! Gora, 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 gora! Gora, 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 gora! Bago, batzen! Osoki! Bai! Alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingaina, sudurra, ipurdia. Joan beharra daukat, zuzen jarraitu eta lasai ibili. Irtera aurkitzeko laguntza izango duzu eta. Bai, eh? Ados! Eskerrik asko! Ha pasatu! Jogara, ia etxera! Irtera bila! Erraldo, egizan bardiegu! Bagoa zela!
Eta lono de erraldoiak? Erraldoi! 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 Ikusiko dugu elkar. Aio, Pelaio! Horri arte! Neko, guazen beraiekin ez da? Bai. Ah! Nondik joan dira! Nondik! Ea hemen diren. Hortik, hemen di. Ea! Aze jareu. Baina nondik joan dira, nondago irtera? Hemen. Oi, bebero azirun! Neko, kontu ondire burua! Oi, ama! Oi, pumala, txaba! Oi, txiii! Ei, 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 hemen irtea, hemen! Bai, argi hau dago, argi hau dago, bai, bai, bai! Hemen, hemen, kakaputza! Galdu gara, erako! Aizu! Nundago irte, bero? Galdu gara eta gutxi falta da! Zer! Pataka, altxatu! Kaixa, mikote! Zeta zabitza, men! Ba, hilargitik ona, lurra azpira etorre naiz esperimentuak egitera! Kontxo, astronauta! Aizu, galdu egin gara ez dugu irtera topatzen, lagundu galdu iguzu! Noski, guazten hemen dikirtetzera, bikote ausartak! Ausartak, ausartak, beti aurrera goaz! Ausartak, ausartak, arnaz ez duka bada ere! Eruia! Ausarta naiz, negar egiten dut, triste goteak, asko laguntzen dit gero momentu honak, indartsuagoak, tabeldurra,
bandera azpian gorde du. Ausartak, ausartak, beti aurrera goaz. Ausartak, ausartak, arnaz ez du kabadare. Ausartak, ausartak, beti aurrera goaz. Ausartak, ausartak, arnaz ez du kabadare. Egunero, egingo du irri, amestuko dugu, ametxe egitearekin borroka. Hau irabaziko dugu, eta dena berriz ongi egongo da. Ausartak, ausartak, beti aurrera goaz. Ausartak, ausartak, arnaz ez du kabadare. Ausartak, ausartak, beti aurrera goaz. Ausartak, arnaz ez du kabada ere. Argi izan denek erreza ez dela pauso bakoi. Zean bortzak erakutsi argi izan. Ausartak, beti aurrera goaz. Ausartak, ausartak, arras ez du kabaz. Ausartak, ausartak, beti aurrera goaz. Ausartak, ausartak, arras ez du kabaz. Ausartak, ausartak, beti aurrera goaz. Ausartak. Eskerrik asko. Beno, politak! Hor duzue irtera! Aizue, badakit zuen zereginetatik nekatuta zaudetela. Baina txikiekin egon eta disfrutatu elkarrekin! Oso, maitia, eskerrik asko, eh? Hala, etxera! Txatxatxatxaron! Ez zaitez joan horaindik! Asto, zer iruditzen? Zu joan baino lehen zura bestia egiten badugu! Primeran! Stop.
Agur! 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 Iba no batxera, ya. Azua? No, no. Ya, no batxera. Aizue! Prest alzadete! Ze gozadak zarete, beti prest! Presa dute berriro, iruñero, izutzeko! Ea egia den, menbera hundio da hori. Eo, eo! Bua! Eo, eo! Guazen! Guazen! Bueno, ba. Iruñeko ikuskizuna berezia izango da, eta hengo gaur abestitxo bat Jon Barbenari eta Ainarari, bai? Nerea Urbizu! Harria izkiz zizelatzera ausartu. Ez nintzen esprai batekin herriko pareta zirrimarratzera ausartu. Ez da gorputza tatuatzera, ez da tabernako komuneko atean idaztera. Klarion zuri batekin zure etxeko atariko espaloian paratu nuen, agerraldian, xume, euritan ahun. Trazuan harin, momentuan sentitu arren, bihar zer sentituko nuen, ez nekielako. Maite zaitut, Jon Barbenera. Eta erortzen banaiz badakitan legongo
abentura berria erdietsi dute gure lagunek. Aze beldurra pasa duten oraingoan. Gure altxorra denbora librea da. Eta gure hizkuntza zabaldu dezagun euskara lau haizetara. Oroitu lagunak, lagunekin asko jolastu eta Enekok dioen bezala. Izan, zoriontsu! Thank you.
Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatze egitera. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatze egitera. Horra, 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 gure Olentzero pipa hortzetan duela eserita dago. Pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude egin saltoka, pozik bazaude egin saltoka, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin saltoka, pozik bazaude mugiburua, pozik bazaude mugiburua, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude gira vuelta eman, pozik bazaude gira vuelta eman, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude gira vuelta eman, pozik bazaude oiu egizu, pozik bazaude oiu egizu, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude oiu egizu. Txalo bat erraldoiei txantreako kiliki eta radioi konpasa txalo bat! Aupa! Teknikari guztiei, kamarai da, Diego, Imar, Laura. Eta ja, bagoaz, oze? Bagoaz, ez da? Ai. Ez? Ez altzaren denekatu! Basken dantza! Bye.
besarkatu, kalea kolore jantzi, besarkatu, besarkatu, eskola kolore jantzi, besarkatu, besarkatu, herria kolore jantzi, maitasuna dame.